Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Trantsizio ekologikoa. Eredu kontsumista batetik, inguru giroa errespetatzen duten jardumideetara. Klima aldaketa, poluzioa eta zaborraren kudeaketa dira besteak beste gaur egun pilpilan ditugun gaiak. Guztiak beti ere, inguru giroari loturikoak. Lur planeta da gure habitat naturala, baina ez da horren naturala bertan gaudelarik aurrera eramaten ditugun bizi praktikak eta gure kontsumo ohiturak. Horiek horrela, Jobe eta Eusko Ikaskuntzak elkarlanean 7 saioz osaturiko webinarra antolatu dute helburu batekin. Eredu kontsumista batetik, inguru giroa errespetatzen duten jardunbideetara igarotzeko testu ingurua sortzea. Usu, erabakigune organoak gizarte zibiletik edo norbanakoetatik urrun daudela sentitzen dugu. Alta, ekozentrikoa ni, webinarrean, pertsonak izan dira oinarria eta gai horren inguruan iritzia emateko aukera izan dute, beraien zalantza, beldurrak eta ardurak adieraziz. Izaskun Suberbiola eta Jon Sorrozua izan dira proiektuan eta saioetan parte hartzaileetako batzuk. Oso interesgarria iruditu zitzaidan, etorkizun desiagarriak, posibleak, aztertzea antropozenoan murgiluta gauden eine honetan, Eta bestetikan, ni Materrontzi Museoeko aktiboko kide izanik eta bertan ingurumen hezkuntza lantzen dugu, ohitura aldaketa horiek bultzatuz eta beti ere erresagoa da aldaketa horiek bultzatzea, baldin eta irudikatzen baldin badugu, etorkizun hori, Trantsizio ekologikoaren gaia dela eta kezkatik sortzen zaidan ardura izan da niretzat mugitzea eskatzen didan lehen motorra. Nire kontsumo ohiturak begiratzea, bizitza estiloa zein dan ikustea, eta abar. Irakaslea izanik, honek ardura berezia eskatzen dit zerbait antolatzerakoan, argi dago. Aldugun neurrian, gure ingurua eta baita ere mundua, aurkitu dugun baino hobeto guztia izango litzateke niri motibatzen nauen utopia. Badakit ez dela erreza, baina utopia hori benetako bihurtu nahi dut. Eta ez ezinezko moduan ulertu. Hitzaldi eta saio praktikoen bitartez, epe ertaineko ingurugiro agertokiak diseinatu eta joera nagusiak aztertu dira. Trantsizio ekologikoa gauzatu alizateko, modu transbertsalean aritza dagako hainbat arlotan, eta divergente izatea besteak beste, herritar gisa. Zeintzuk lirateke herritar divergenteen printzipio eta ekintzak? Gure gizarteko parte hartzaile diren guztien, benetako elkartasunik gabe, ezin izango da nire ustez ekozentrismoaren aldeko pausurik eman. Honek herritarren arteko benetako lankidetzara eramango gaitu. Hortatik sortuko da etorkizun patxadazko bat. Eta herritarrok prestakuntza izan beharko dugu, hori ezinbestekoa da. Baina ez bakarrik informazio mailan, benetako gaitasunak garatzen dituena baizik. Horrela niri asko gustatzen zaidan, hiritar divergentea bultzatzea da helburua. Ezinbestekoa da dena demokratizatzea, gure parte hartze aktiboa oinarri izanik. Beraz, elkartasuna, lankidetza eta prestakuntza, hiritar divergenterantz abiatzeko balio izan beharko dabe. 2008ko ekainetik uztailera bitarteko prozesu horretan, parte hartzaileek trantsiziorako kompetentzia jaso dituzte 3 inteligentzia mota landuz. Emozionala, soziala eta aurreratzailea. Argi ikusi dugu, pertsonaren integralitatea hartu behar dugula kontutan. Pertsona bat da bere dimentsio guztietan. Eta nik uste dut dimentsio guzti horiek kontutan hartu beharrekoak direla. Pentsatzea, sentitzea eta ekitea dela garrantzitsuena gure pailazo batzuk esaten zuten bezala.
Asko gustatu zait metodologia, gehien bat, lan saioen metodologia, eta, bueno, esan azkenean murritza egin zaidala, oso gehiagorako goguarekin gelditu naizela. Egia da, keinu txikiek edo ekintza txikiek luzera eragin handia izan dezaketela arlo guztietan. Gure egunerokoan, aldaketa gauzatu alizateko inguru egokitu beharra dugu. Zer egin dezakegu beraz, gure egunerokoan ekozentriko ikuspegi batera salto egiteko? Kontu izan entzule, ekozentriko ikuspegia duten betaurrekoak jantziz gero, naturan oinarritutako balore sisteman oinarrituko ginatekela, antropozentrikoa alboratu. Lanketa egin behar duguela, herritar gehiago divergente bihurtu behar ditugula, eta horretarako prestaketa bat egin behar dugu, ezta? Etortzen zaiguna, baloratu eta nolabait ere prestatu guztion artean etorkizun berri bat, etorkizun desiagarri bat eraikitzeko. Garaikoa eta hurbilekoa kontutan hartzen ditut. Kalitatea eta kantitatearen eztabaida sustatzea nik uste dut elikagaien munduan momentu honetan ezinbestekoa dela. Nire inguruari begira badakit zer ekoizten den eta bultzatzen dut produktu horien salmenta. Prezioaz gain begiratzen dut nire jaztekoan produzitzeko era, nire jantziak zelan produzituta dagozan. Nori egiten zaion mesede, nok ataratzen duen hortik ekoizpenik. Norbanakoak maila pertsonalean egin dezakena zaratago, antolatzaileek trantsiziorako 7 ekintza lerro zedarritu dituzte, ezinbestekoak demokratikoki aldaketa gauzatu alizateko. Horien artean daude besteak beste, aztarna ekologikoa lantzea, denbora trukatzeko herritarren esperientziak martxan jartzea, autorik gabeko egunak antolatzea eta hiri inguruneen diseinua demokratizatzea. Guztiak ala guztiak, etorkizun oparoago beten aldaketa aldarriak lirateke. Zentro, eko, ego. Aldaketarik izango ote da hurrengo belaunaldietan. Gure herentziaren ondarea izan daiteke horretarako hazia ere itea. Gu, divergenteak gara. Eta zu? Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.